Hartzea, ematea da. Kaskesur talde naparra daukagu. Arratsaldeon, Jon, zer moduz? Hotzarekin orai, baina ongi, bai. Eta jotzeko gogotsu, suposatzen dut. Bai, azkenean ordu erdia da, baina, bueno, gogotsu beti, jotzeko beti gogotsu, bai. Eguerdian etxean nintzen pentsatzen, eta, bueno, gero egonen naiz jotzen, hasi que, bai. Ba, aurretik galetuko zut, ze aurkituko dugun, ez da, zuen lan berri honetan, Deus lan berri honetan. Bueno, pues, gure laugarren, seigarren lana da, gauza da 5 urte igaro direla aurrekeneko diskotik, eta pues, pixka bat aldatu garela, ez dakit norbaitek ezagutzen gaituen, baina hori, azkenean, pues, ez dakit, gitarra, bajo eta baterian oinarritutako, pues, rock alternatibo erranengo nuke, horlako zerbait. Melodiarekin, pixka bat iluna, pixka bat argia, denetarik, kantu nahiko luzeak, ez dira, motzak. Ba hori. Bizitza bezala, zentzu horretan, eta ez dakit letren inguruan ere zerbait esan dezakezun, edo esan nahi dozun, hobeto esan da? Letrak azkenean ateratzen diren bezala, ez gara poetak, beraz, uzten diogu imaginazioari egan egiten, eta abertzea ateratzen den, eta kasualitatez ateratzen diren gauzak dira batzutan. Idazketa automatikoa edo horrelako zerbait. Bale, ba, konta iguzu zuen urrengo datak, barkatu zeintzuk izango diren, kontzertuak eta abar? Ba, oraingoz baditugu 8 bat kontzertu hemendik aurrera, egonen gara Arizkunen, helduen astean, Donibane Garazin baita ere, Oñatin gaude Urtarrilan, Gernika Iparragirre, Siloziben egonen gara ere bai, eta baita Jimillas Gasteizen. Eta hortik aurrera norbaitek deitzea, deitu beldurri gabe eta joango gara jotzera, así que bai, hori da intentzioa. Bueno, ba, adi egongo gara, baina orain hemen joko dozue, beraz, azkenengo galdera izango litzateke, non topatuko duen jendeak zuen lana, formatu ezberdinetan? Ba, Usopop disketxeak argitaratu dut lana, hor daukazu estanda, ez dakiz ezen baki den orain, baina, bueno, hortik dago Usopop disketxea, xutik talearekin batera da estanda, eta, bueno, hor dago bai viniloa eta bai CD-a, así que erosi favorez. Ba, eskerrik asko, Jon, eta, beno, zuekin guztiokin, Kaskesur eta Deus beren lan berria.
Bueno, segituko dugu ba. Eldu eta badoa, penduloa eten gabean baita gure nahiak, ta egalen astintzea. Eldu eta badoa. Baina zematean kendu diote maiota maiukea hartu malkoz maiukada kasi da maiuka hartu eta maiukada kasi da ekatzakateak emaizkiok medikamentuak norabide ziurgabean ari da mugitzen hilotza behar ez diren bidetan ari da berpizten bihotza lotu mugimendua isildu disonantea dena makina harmonian sormariren koruan bezala den harmonia da bakea gerra zikina itxurakeria. Eta berriz joaz, azenario astoaren kopeta burugoraren bila, baina hurbilduta badoa, heldu eta badoa. Heldu eta badoa. Unete tarat
Kasoneri bertzen azka osa aintzine pauso bakoitzeko bada apokalipsi bat aintzine pauso bakoitzeko Itxo azkarriko gagoitiraino dena daño zurea oan euliak goitikea igo zait ez darriraino igo zait ez darriraino Heldu da onda mendia lo egin zazu maitea hartzen
Bueno, eskerrik asko. Ez dakiz hor duen. Hau da azkenekoa, urrengoa da azkenekoa. Ez dago jago. Beraz, eskerrik asko eta ikusiko gara hortik barna, espero, haber etortzen zareten edo ez, edo nahi duzuena. Igual ez dugu ongi egin, lehen kuerda bat hautsi zait, baina, bueno, sin más. Gertatzen diren gauzak. Ez naukan ez da afinatuta gitarra hau, en plan, ordu erirako. Bueno, agran. Sartu zaigu eta ezin atera gaude begiratuta eta begira Eman aukera Jaraz nuen gehiago pentsatu nahi Eman zure aukera Errango diot bertzerik ez badut nahi Denbora pasa bertzerik ez badut nahi Arrazikasia naiz Arek ematen nau partea Ni amorruz nago zain Zer iritsiko den zain Berriro Emanion aukera Geroz nuen gehiago pentsatu nahi Amara zure aukera Errango diot bertzerik ez duen nahi Denbora pasa bertzerik ez duen beti aurrera goaz, beti aurrera Bandera, aldapan bera, gero ez da bera
asko horaizuekin tok, TOC. Bueno, hoize ba, mi esker.